Adiskideok ongi etorri. Zemuzate. Zemuz lagunok. Nimen Dark Souls B, Scholar of the First Sin. Jokatzeko prest. 13 ordu eta 34 minutu. Namakizkiduta ziobitu zitxura eskasakin. Kaskoa politxa, baina horpegik kaskarra. Horpegik era oso kaskarra. Nivelaia 71, kriston txeta da, kriston matoizarra. Zudupe gaztea. Eta bagoaz, aurra goaz. Ez dakit 12 nola azte zean nivela, ez? Nez batzen zehazki, baina 71 ja, harritzekoa. 13 ordu. Lehenengo aldiz pasau nuen joku hau, beti iguala esaten nahi naiz, baina 110 ordu pasau nituen. Eta bigarren aldi da. Bueno, lagunok, igande lasaia gorkoa. Eta... joa, kistongo kindean nintzen, Ostiraletik partida hau izan dut amets, eta gaur iritsia momentu bikaina jokatzekoa. Ez dakit... nivela igo gemak erosi aurrekon gomendauzian bezala norbaitek. Kaixo norbait, ongi zemuz geha, aurrekon gomendatu zenean gema batzuk erosteko aloloko jun beharren 6.000 harima hauekin. Baina zeinek saltzeitu gemak? Hori da galdera. Zeinek saltzeitu? Errementarik ez, ez? Errementari ez da hileko tontakeri horiek saltzen, ez? Emakumeak. Emakumea. Ze emakumea? Hau! Emakume xarmangarriak. Ze emakume xarmangarri hau? Edo nivela igotzauna? Honek ez, hala? Horretu modu bazpare. Ez hemen komunikazioa mantxoa, nik norbait. Hori bai. Xarmangarria dena. Hemen. Iruren balio. Ba, zenbat erosteko izango du? Hogei. Ba, aurra. Ez da inoiz gaizket hortzen. Baiet, ba, listo, ekipauta gara. Bombak ezaztu. Ez dauzket, gazta benitun. Ala dirudi. Gehiago guztia zait hau hemen eukitzea. Segidan, gemak. Ez duza eta gemak segidan, bestela zeageaz. Presa gare, guazen. Ze, oin noa gindoa zen. Fortaleza perdida. Beste aldetik iristen saioko naiz, zehorra ate bat irikitzeko dago, eta esango nuke bigarren zutondotik dela. Ea ba! Hemendik nonbait eristegean. Karo, hemendik da, baina ezin da pasa. Ezin da pasa? Bai. Ha! Pasaleike. Zei xiltasun, lekontan. Gixaxoa. Galanta, baina eskaxa. Zordua. Leko gotxegin dut. Nike bai, norbait, nike bai. Ez que isiltasun oso jatorra dago. Bale, hemen zakur batzuk, arkero bat. Honea gero torreko naiz. Ondo eginda dago. Eta hilarkik esategu. Sexy! Kaixo? Kaixo, sexy. Norbait eta ni hemen leku goraipatzen egea. Ze atmosfera bikaina hon. Isiltasuna, ondo inda dago lekua. Eta hau da, lehenko niritxe ginen lekoa, noski. Jo, oso
Oso ondo, oina zutondo bat oso gertu dukeu. Errementarin, beste erdiko zutondo hori da errementarin atea irekitzeko nik ez da izen berko da. Bueno, horna... Nun utzizu estoke xumia? Ba, estokekin katxondo pixka dauki denun, Gaur horazio mutuakin aipatzen aitu naiz. Estokea... Gero suzko espata, ez dula eskalatzen... Parra batzuk izan zian egia zen. Bueno, estokea, noiz hemen erabilin behar dut. Bakarrik gogoratzeko nola norbaite gomendatu zigun, gero ipuzkau gintzan. Bakarrik momentu hien nostalgiatik, noizbait estokea erabilin behar dut. Ez dit eman konsejuik Horaziok. Txorakari batzuk esaten hiligea, ostia, Norbaitek dio, hau erabat spam egiteak dira, baina joko hontan parri erraz egiteko gida igo dut YouTubera. Ule, norbait. Gida bat parri egiteko? Hori ze... Eta, propiamente hori... Bideo hori indezu ilargitan etzat, ez? Propiamente indezu, ez? Bai, ikusi behar dugu. Bueno, nola ez? A ber, ni berez parri egiten ez pentsa txar-txarra nahi zenik, baina ez dago itureik. Epa, hemen zer da. Pixka beldurgarria, Atentati pasatzea. Ez da bezea hundik. Gofre bat. Epa. Han, berrize. Hemen dugu berrize. Zea, jazarlea. El tonto del barrio. Parri, ba... Ez nago, oso motibo eta parri iteko, A ver. Atzetatea. Kontuz. Zeidea txarra mandia zuen parri itana. Ez zinean ona. Ez. Mote honez ez. Ez que ez dut ondo demora jota tipo honi. Tipejo honi. Txarrize. Zer da hori? Zei da flipau hau? Oso loko jarri da hor, Bueno, kontrolatu auket. Venga, jazarle. Segi beste norbait jazartzera. Gutxi gora bera, gida zehatzegia izan daiteke lehen aldiko jokalarientzako. Hori parri... Zeidatea parri bakar bate, Norbait prepauta egongo zan, gero ze bat iteko. Bideo katxondo bat iteko, baina... Ez datea. Oso guapo hau leku hau, Oso guapo hau. Kampandorrea... Kartzela... Zer da? Fortaleza. Guazen ba. Nondik etorri naiz, eta nora noa. Nondik gatoz da nora goaz. Bueno, zer ez? Kaixo, Gorka! Kaixo, 1979 goi herri. Ondo, zure bai? Zemuz bizimo ba, Gorka. Ze martxa? Nimen nago, resaka pixkat. Egon lasaia. Bizarra moztuet. Loko gauzak.
gela txukuntzeko asmoa, oingoz asmoa bakarrik. Atzo ezkontza, bai, ezkontza binon gorka. Eta danon galdera izango da, zemoz juntzan ezkontza? Ba, bueno, ondo. Ondo, baina, ezkontza ondo, ni pixka da, kriston beteka inun, gehi janun, gero mantzanila hartzen, uizki daten bai, baina. Eta, ba, ez nabil bate parranda zale, osea, azkenengo 2 urtetan zartu naiz, baina 10 urte igual, 15 urte, 20 urte igual. 2 urtetan 20 urte zartu naiz. Eta ja, bueno, juerga eta zea, eta ba, ez dago goik. Batez, ni atzo askoitin untza ikusten. Erra, eta zemoz? Zemoz? Zertzan, askoitin nun? Plazan o nun? Ze esageratu azean, esate bilargik. Bai, pixka bai. Zartu zarra. Saiatu nahiko nuke, beste kupel flipa hori botatzen. Karo, hori beha bakarrik bota dikeo. Dios! Gaizka eta zait. Utziko zaitut momentu estazio, baina banator gero ziurrenik. Earki norbait. Earki ondo segi norbait gero arte. Ondo plazan gorkak dio. San Andresak. Gero arte norbait. San Andresak aldia? San Andresak? Earki. Eta ondo pasau zenun. Beste herri batea jutea zeona, eske hori, bai. Oso naha. Eta gutxitan itzita hortaz, beste herri eta jutea kristona. Eta zen muzion zen kontzert, beti herri igualen ibili beharren, ba, aldatzea. Hello, hello. Zen muzion dute ekipo, ondo, ate la hermosa. Zen muzion zen kontzertua gorka, dantzatu altzen un tope, gorka, galdera, bai, erantzun du, bai. Kaixo, zen muz geha, ate, zen muz Good of War, pilarkik esatun bezala. Nogun altzan Good of War, piskate honitzen, baina. Dantza asko, gorkak dantza asko intzun. Ba, azkaldu berri. Ondo. Txotxolo, ja ikasi dut ondo esaten. Horrazpin zer dago? Kopelak, lehen etorrian bidea. Orientazio arazoak baina. Noiz jotzen dezu Durangon? Durangon jotze dugu Txost taldeakin. Abenduak 11 iganden ordu biteretan. Informazio pixka behar dugu, ez da horka. Bizitza hontan. Bai, promozio mailan, esate izuet. Abenduak 11 igandea Txostek joko gula Durangoko azokan. Plateruena aretoa, no? Kafe antzokia zen lehen, ez dakit. Ez dakit kafe antzokia izan segitzen, ez? Frasio, wow! Hemen izango altzea, ate? Kasualidadez. Zaila. Ate etortzea, baina. Erki! Ezin egon, baina super ondo pasa. Bai, bueno, zeare botako goe, Streaming bidez botako goe, pentsatzat. Bai, beti botatzeitu kontzertok. Nik gehienak etxetik ikustitut. Ogoto ikusta etxetik batzutan, Bai, hori da. Gorka streaming mundu oso jarrila da. Nik nahi dut jun. Bazatoz gau honetan, etzatoz gau honetan, ate. Ba, justo ez dia gau honak, Abenduak 11, baina baltzatoz gau honetan, ate. Ilargi, ez. Ba, Ilargi, ez balin bat hor gau honetan, bakitu ze tokatzean.
Eh, si la montaña no va, la montaña no va, si Mahoma no va a la montaña va a Mahoma. Gujutia, ja, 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 ja. Datorren urtera arte ezin joan. Ni gabonetan jungo naiz. Noa jungo zera gorka gabonetan. Noa. Noa, zaz gabonetan gorka. Sai guzu. Atrebentzia ezpada. Hogeita irutik, hogeita zeiea. Ja, baina... Noa. Oso fetxa politiak dira, baina ez dakegu noa joteko dian. Herrira! Ah, claro! Gorka oierre, gurekin zataz Andorrano. Ez, herrira joa, Andorrara, ez. Herrira joa, urretxo zumara joa, izanek gorka... Hau zer dait? Laguna edo etxaia? Eh, Gorka urretxo zumarraga tarra da, baina, ernan imizia. Eta orduan, ba, oita irutiko oita zeira, ba, urretxo zumarran izango da berriza. Postekoa, du gabe. Bueno, ni lehazpin bizinez, baina alare postu ditan naiz. Gertu dengo galako. Hauze, zertan nahi da hor? Zer da arrautza handia hau? De ke balako sa? Baka bendet. Oso gaiztoa izan naiz horiten, Zeinen ondo pasa izan dut beti Hernanin, kopon. Bai, Hernanin ondo pasa izan dezu? Jorgan ibiliko zeinan noski. Ikuste aldezu ze trampa. Ate bat, eriotzera. Ze hemen ez aldao kofreik eta ezer. Hemen muro ilusorio bate beste ongoa fijo, Gaixuak ezintzun defendatu. Aguzon. Ate 2403, ba etorri bisitan. Hernanira. Claro. Claro. Gorka, ba gustura. Claro. Epa. Hemen jendea bil. Ai, zen momentu txarren sartu gure kolpea. Ostia, estamina gau naiz, zer gabiltz? Bai, garai erren. Kolpe flipau hori. A ver, hemen, epa. Ostia, hemen? A ber, bos badaun. Sagardotegi garaian. Nere kuadrilako neska baten aitona, Hernan inbizizan, txikitatik. Ia astebururo, pan egoten nintzen. Ostia. Barrandazale balanta, beatenea. Zuge jakin gorka... Buah, ze gozada. Ze gozada. Bueno, zonaldea garbitu du oso osoik. Ja, karo, harima guztia bokin ni bos batena ez ni joa, Hemen zer do, zerraz. Hemen... Zerraz. Ostia, ba, enez batzen hemen bosa zeonik. Baina, klaro, nunengoa ba, hortxe. Ustez bost zaila dela. Jo, ba, 10.000 mauzket, nivel bat igo eta gero toreko naiz. Ze, hola, atajoa ireki deu, berezko izan helburua. Baina naiz gotzen, santxazio dut. Ara, beste... Tipejo bat hemen. Zertan da bide? Nahiko arraroa zen bere jokabidea. Zu esan nahiko hemen muro bat daula? Bueno, harima asunto eta jongo gara, eta gero korrika bueltauko gara. Ze ona joko hau. Bah.
Ostia, bidetxoa dago, Oh, ezin buelta hau. Bai. Ezin deuzut ondo buelta hau. Ze txarra. Etortzeko bakarrik da. Bueno ba, basta beste remedio guazen. Salto inta. Ez dut uste. Ez dut uste eska altura dago. Saltok dia alturaik ez da honen, zulo bakarrik da honen, baina alturan. Ez eta ez. Ba, guazen bosea. Lasai asko gaina, Baina usarta izan berra dago. Guazen ba. Bidea ikasi dugu. Menda... Bueno, zorte hon, sudupe. Zorte hon. Bueno, baigandea. Bueno, baigandea da. Gaur igandea da, bai. Eta horrekoa gauza asko dakar. Tza. Garaituko zu, txetauta zuz, adore. Ea ba. Saioko naiz. Saioko naiz. Ez dakit gorkatze esan izenun bueno baigandea. Beste baigandea dela, edo... Bueno, baigandea ondo pasa, bazoaz, o... Bueno, nio hain, bos baten ganan joa, eta dena izango disponible, zuekin tzeiteko, Dios. Oh! Oso bos guapo hau, ustia nintzen guatzen hemen zehola. Eta bihar aztelenita. Nola? Mikel, kaixo. Kaixo kietorri. Nola bihar aztelenita? Baina inauterik aldia, ez diago baina inauterik. Ara, eroi da. Berriz gora etorrekoa. Ostia, bos hau oso zaila irituztean, baina oso guapoa. Ara, erori da berriz da. Bueno, broma gutxi, Broma gutxi. Baina, aztelenita, inauteritako aztelena izatea, gorka. Nola bihar aztelenita dala? ¿Qué me cuentas? ¿Qué me cuentas? Ez erorizu, akau bat hor, bai, hortaz batzen naiz, jargi. Ez que, behian olako beste bidare. Eta ja, bera jiste batzea danak batea datoz. Hau hemen garaitu berra dago. Bueno, banak arreza da. Baina, bi batea juntatzeanen mugida da, ja. Venga. Zeustin, segi. Bueno, hemen oin lasai nago. Deskantzatzeko denbora. Ze hauek ez dut ustonea tortzeianik. Ja, behian da asuntoa. Vale, bigarrena jetxi aurretik. Epa, hemen dator. Ostia, oin big batea etorreko zaizkit hemen gora. Hortako, igual hobe da behian gilditzea. Ostia, oso ondo nabil, Ez que txetauta nago, Han bigarrena. Ai, arazoak. Oh! Arazoak lagunok, arazotan datazio! Vale, guazen pixka lasaitzea kontua. Grazia pixka bat. Vale, recuperau. Ondo. Eta baina hartzen hasitan hau, Baina, katu, ingo nago esaitun, baina... Bueno. Ea, moldatze beha. Venga. Ondu zen, ondo bigarrena. Vale, erdiraino kendu jo boni, ia ba. Ostia, ze azkar etorria. Ostia, ja, ez duz gabe, no? Gemak, eskerrak pila gauzketen.
Ostia, oain kontuz, oain kolpe bat eta... Ze botau! Ze botau zerri horrek? Why me? Ostia, gaina beran harimak, ze txarra, dios. Bueno, kaixo Mikel, ongi etorri berriz ere. Zesan nahizu grazia pixka batekin, borka grazia pixka jarritzen dela bizitza eta biharko jaztelen eta deitu. Inauterik balia bezala. Ostia. Ondo hainitzan ba, Baina... Aurra mende azkenan. Zaila zen lehenengoan lortzea, baina oso ondo ibiliza. Eskarrik asko. Bigarren saiakera, ea ba. Ostia, tonto hauekin... Ola ibiltzea etzan plana. Bueno, oin sartzeko ere biden hauek. Biden kiston jende pila. Kaixo, Dame Durden. Zemuz geha. Usta leza zema jende da honor. Neube honetxekin najabik. Ahi bala hostia, bai, Kaixo danoi. Kaixo bate. Kaixo berriz ere. Honetxekin alabil Dame. Ba... Nila bigarren aldiz pasatzen. Bere garaien play 2an. Pasanu. Ostia! Jode! Ai... Iritxe galtzea posea ganoraz. Eta... Nunoa... Damian, ze partetan. Hemen hilargita biok pike egiten egia. Zea. Bueno, ez dakigu ondo pikeaz nola dan. A ber zeinek lehenago pasa, a ber zeinek denbora gutxigo, no... Bueno, ez dakigu ondo. Baina biok aiga zuzenekotan. Gaina nahiko paretsu goaz. Venga. Bera jongo naiz. Harina berreskuratu. Nola ez dakigula, jokoa bukatzen zeinek ordu gutxigo pasa. Eske, pixka zozoa apostu hori, ez? Uffa. Dios! Tontamente, acá una we. Joder, es que... Dios... Es que Big batea hor... Hogei izango zen zeinek eriotz gutxigokin, baina hori ezin da jaken. Ja, hori hona izango zen, zeinek eriotz. Bai, bukatzean jarriko? Joa, numaiten jarri horko luke hori, ez? Enteatuko gara, ber jartzen numaiten. Lehenko nebiltzaren hemen behira, baina enun kazatakaka, enun lortzen zea. Enun jakin zenbat eriotza ni joan. Hori ez dut jakin. Baina bai ez numaiten egon. Kontu zoain iristen araño. Alertetan hilketak zenbatzekoa jarri. Una izango zan hori. Baina ez dakit ez da alertak zer dian oso ondo. Nahi badezu esango dizuet. Eske debil guizinen nahi ez jokua bukatzean. Eske hemenen nahi sonatzit nun baiten jartzeula, Igual, ez igual beste jokun baten ikusiat eta... Jartzeu.
Torri danokonea. Igual beraino jute naiz. Opa. Beraino jute naiz, eta gero hemendik igo. Haze finta indioten. Oso erraza, hiltzen zaretenean, txatekoek egin dezakete. Bai, baina, ja... Hasieratik egin behar genuen hori. Oan ja, kontua galdu deu. Bai, hori oso idea hona zen. Ate, oso... Neatzeko korritu behartzanen. Baina, bueno... Noiz baitin daik hori, bai. Igual joku motzago batekin, no? Bueno, burrongo jokua ikusiko dugu. Dark Souls 2 pasauta gero, zertan astegean da. Sekiro, igual. Hau, eske, karo, banaka oso horrez da. Banaka oso kontrolpen dago. Baina, bi bat esartzeianen ja, beste historia da. Epa. Hola soaztin kolpe hori. Da bera. Bigarrena goian itxengo jot igual. Hori zer itzaizu, Ze goian malima gaude, baina, karo, harimak beran daude, eta harimak galtzea, Dios, marmila ozian, Bueno, pixkatemen itxengoet, eta gero asuntoa itxusitzen hasta halima bera, naiz. Scholar of the First Sin alda, bai, alaxe da, baina nik bere garaian Play 2an, baita Scholar of the First Sin jokau nun, bersioa, ja, desberdina zan, ez dakit denboakin aktualizatu duen, o desberdinan plataforma bakoitzako. Harimak. Harimak node. Nun. Vale, ya veían gaude. Estamos jodidos. A ver, lehen momentu baten nahiko txukun ibili naiz. Ia berriz martxa hori hartze da. Ostia, sartu ja baina kolpe txar bat. Jode. Oh. Bizitza jokatzezu ze bakoitzan, Bestea non dago bestea. Bestea bat horrela non dago. Oso gaizki. Zal dago invokazio boss honetan laguntzeko. Egongoa, bai, egongoa. Bai, hortako zea giza itxura hartu behar da, eta ez zaitu kurritu. Beste inmerdio beraso, ja, bakarra gatzanen. Arreza izangoa. Edo, hemen ez aldo hori eiken. Ilargin aldetik pixka gaizki ikusita do invokaziona, esate dudeko gardez dela. Nik aldiz esatez erabiltzeko daudela. Baina ez dut askotan erabiltzen ze... Eneiz akortzen. Existitzea dela. Nola beti... Hueko egoeran naun. Ja, pixka kontrolauta daukete. Kontua. Doble molino horrekin. Errota bikoitzakin. Venga. Kontuz, baina errotu gabe, Bakarra gatzea, baina... Ojo, kontrolauta dola, Kontrolauta dola,
Mil eskerrate, mande duzun informaziokatik. Ezin izan dut irakurri, baina... Ja kontrolota dola, Gusta aldez be. Ez arroskortu, latzai. Era bat arroskortuta, no, ja. Oso arrotuta, no, bitu, kolpe batea. Venga, erarte. Erakustaldia, lagunok. Erakustaldia. Alma de centinela de ruinas. Bitu, ze eskudo egalari bota egun. Ona... Aba! Bitu nun azalduan, muro ilusorioa. Probatzen ibiltzen naiz, batetik eta bestetik askotan. Eta hemen bapeatza zuen, bai. Eta nitzango batzen, baina... Ojo, 44.000 arima, Hemen behi dau pareta... Esan behar nizun. Hau oso sospetxosoa, Hau ireki deu, eta barrun ez dago ezer. Beste muro bat eukiko? Ba ez. Eskudo objetibo bilatu hemen badaezpada gero erabili nahi baduzu. Eskudo objetibo. Hori hemen topatuko duen objektu bada beraz. Daramazuna zure estilokoagoa da ordea. Epa! Estilo baldartxo, ez? Eskudo objetibo izangoa parriteko. Eskudo objetibo! Mendeu. Hau da. Ba, oso parri eskudoa. Jak. Eharra, oso sexy gehatze izu. Zeratik ez humanidadea berreskuratu? Bos bat agarituta geho, nik uste nuen gertatzela. Ja, ez, ematen unez, Bukatu da, ze hori. Bai, nik nire... Ostia. Erabiltzen nintzen baino askoz eskudo hobeko hauzket, Hau ezin dut erabili. Baina hauek ze, haueko joa. Hau hobea da, erabiltzen nintzen baino. Eta habitu, ondo. Ez da hori gertatzen. Bigarrenean ez da hori gertatzen. Aurregon kontura honitzen, zer gertau? Ja, zea. Humanidadea rekuperan, zeana. Ja. Ba, bueno. Ez na oso guztua erropa hauekin. Aldatu ingo naiz. Bueno, guztua nago, baina irutzet hobek eguko ditutela. Beitu, hau. Baina pixo batik jara... Ez zitzaizken ondo tortzen igual, ez? Ufa. Asko pixatzaua. Bai. Karo, momentu ikusi haiket, zemat pixukin nahon. Euneko irubita mairo. Beitu, hauekin jazta. Jak, ondo. Ilusio faltsuak zenitun bosa hiltzen humanidadea rekuperatzen zela. Bai, alaxe. Bai, oso ilusio faltsuak zean, bai. Ea ba, enungin doa zen, bale, hau dana pasau deu. Bale, zutondo bat ez litzak edizketorriko. Jak! Zutondo bat? Hostia. Beste gofre bat. Zer ongotea hemen. Hostia, igual gaiztoa izan zeiken gofrea, eta... Silentzio! Zer da silentzio? Ze hostia silentzio? A ver...
Lein mordaza. Ez dago objektu normaletan. Asko mortecina. Zertako asko mortecina? Asco que irradia una luz mortecina. La llama parece estar prácticamente consumida, pero presenta una insólita resistencia. ¿Podría ser este su estado normal? Sorgin quería alergia de su... Ah, vale, vale, vale. ¿Silencio? ¿Nundo silencio? Vale, silencio a Sorgin quería. Vale, vale, agur. Zeu gehiago ipatuko. Inoiz, hori. Beraz. Braust. Segi ezagun gure bidea. Gauz ez alde irikitzen a teorio. Orduan ze, bueltatzeko bide igual dago. Bueno, ate principala bai. Hainbeste muro ilusorio eta ate principalakin aztu naiz. Bazen ba. Hostia, eta... Zulotxo hori ze? Nahiko raroa, Eta tximini, o... Ara! Hemene! Tak! Epa, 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 epa! Gaiztotxo badaula! Eta, boa... Pinta txar bauke gofre honek... Oso pinta txar bauke. Etxan gaiztoa. Gauza raro asko daude joko honen arkitekturan. Bai, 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 bai. Bai, da famosona da jende gehiena kritikatzeuna gora jun da gero zea badaula, ez? Laku badaula... Olako historin bat. Ez puskau. Ze, gofrea puskau esko ze pasatzea, ba? Bestela, basura emango izu biteman ordez. Da, bai. Bai, horretik duketa inbeste basura nire inventarion. Ara? Eta horren ala iristea? Mendi salto inda iritsiko naiz? Zailak ustet, Ara igual. Txikina oitatik. Hortik izango da, ez? Oze? Zagi panik, Mendi saioko naiz. Ez? Ez ba! Eta hemendik. Esteletik. Guain hiltza bali manaiz hor salto tonto baten. Eta gero, honea bueltatzakon berriz hil, eta berroitan 4.000 harima galdu. Berriko tontoa... Ez. Hostia, ba... Toi nola jutean horrea. Bai, egin daiteke salto eginez, eta baita horma ilusorio bidez. Zendatu, bai, zendatu. Horma ilusorio bidez iritxeek horrea. Ostia. Proba ezagun beraz. Horma guztietan. Ostia. Aizo de laguna komuna jumaret. Ontsen ator.
naiz pixeita un streamer bakarra. Asko egatet eta edale handia naiz da. Bertako muro ilusoriotatik, eo beste nun baitetik do muro ilusorioa horra, hortik, muro ilusorio, eskilarak muro ilusorio. Uste dut. Ez dut oso ondo komprenditxo. Mulo irulosio. Mulo ilusorio. Hola, komate esan dut. Epa, hau zertzan. Hemen egon algea. Ah, hemen ez gea egon. Ostia. Ah, karo. Hortik da bidea eta nahi sartu hendik. Orduan beste hortikan izango da muro ilusorioen bat. Ze, baina harteko dana konprobatu auket. Hemen etzan leherketan bat hola. Bai. Bai, hor ze bat. Kamikaze bat. Bukaeran. Mikelek badaki. Epa, hemen zea. Oh, zutondoa. Ze ona. Bukaeran da ora. Mulo ilusorioa. Bueno, lehen inbert gauza dela unok, maiula junda maila igo. Bestela kontuketako marik. Bukaeran zeola, bide horren bukaeran zeola muroa, ez? Ilusorioa. Venga. Ez dakit bigor, igo, ondo torreko zaitez, bigor pixkat, zea. Ontxe ja armadura fokeotain forteok erabiltzen naiz da. Bigor. Bai, igo bigor. Pare bat igual, ez? Venga. Eta indarra baita, igo nahi dut. Eta aguante ere, bai. Vale, bigor pixka gehiago. Vale, ondo. Vitalidad ez dut igo, eske ja bastante auketuz. Venga, horre. Oso ondo eskarrik asko, Heraldo. Berriz lehenko lekura guaz. Hirugarren Habitaciones de los Siervos. Calabozo del Exilio. Guazen zerbitzarien gelatara. Eta ea topatze duen bidea. Arimoiek hartzeko. Eta gainontzen ze... Zonalde hau nahiko... hemen gauza gehiago dara, Ez altzan kampanario horta juteko bidea mendiko... Azut dauket. Baina hemen bera bidea aukeu... Hemendik etorri gea. Hemendik etorri gea. Eta muro ilusorioa... Hemenengo litzake ez? Itxora era? Deaurruak akatu nahi dituzun guztiak, baina masterra atera inteligentzia horrekin ez du egingo. A ber... Ez dut hori enten ditu. Deaurruak akatu nahi dituzun guztiak, baina masterra atera inteligentzia horrekin ez du egingo. Ah, vale. Bai, zeatik aizenan. Inteligentzia 3 dauke. Fedea 6. Ez da izaran aprendizaje, hola bat. Bai, aprendizaje ere oso gaizki. Bai, hau matoi bada, hola... Kera garrezkoa. Muroa nun. Ez dakit dana konprobo duten. Ez dakit exactamente goatzaten. Muroa nun dan. Ni ez. Bueno, ez dakit ez da lortu nun, Aurreko jokaldin. Hankora joteko gogo dauketa horrena, eta gero azpira. Maton sin cerebro. Tanen muro konprobatzen nire ez da igual bizka latosoa, nire jokabidea.
Zein da bilor. Non gare? Hor objektu badago. Ate hori. Soldado anónimo. Bai, hemendik zea da. Beste... Ipotxoen kampanarioa, ez? Edo Dark Souls ez nahazten nahi naiz. Ate, hemen. Hemen dugu ate. Hemen. Hostia, ojo, Hostia, hor zea bat. Objetu bat. Arima bat izango da. Ez. Llave de fortaleza, jode! Hostia, hostia, ikusten zineten. Hieroi naiz. Hau, borobila imate duzunen hola geldik. Atzeak aiteuta, hieroi naiz. Hostia. Ba, oso giltza garrantzitsua. Honekin lortuko dugu beste errementarirako bidea. A ber, txen. Gertu onda, bai. Hor azpira jone eta horrena. Oso maton sin cerebro eriotza izango zen. Bai, erabat. Hemendik ze. Boa, ze pinta txarroken leku honek. Bueno. Ze. Berrez jazarlea, venga ya. Boa, nola harrapatu non zepon hor. A ber, zenbat aldiz azaltzeko asmo auke jazarle zerri honek? Venga, kontrolpen dokezula jazarlea. Bai. Baina. Eskalatosoa, parri iten saioko naiz, venga. Venga, ba, guain, parri. Hostia, ze mierda bota izkit! Me cabe en Dios! Hostia, jazarle flipaua, Parriten parrilla. Pinta txarreko lekuak tita batean ikusten ditugu. Jazarlea edo jasan ezina. Venga, jazarle. Hilda zarela. Erarte. Jazarle 2.0. Beno, 3.0 dagoeneko. Parri ez, baina kroketa bikaina. Bai... Titanita centelleante. Kroketa. Gozek dago ilargi. Campana del sacerdote. Oindik bazkaldu gabe oteko kapaz da, ilargi. Horako ordutegitan muitza, emakume hau. Garrote grande. Garrote bil. Baina ez dezue bazkaldu? Ez, bakoitza herri baten dago, Eso de elkarrekin gaur. Bai. Nik zuzeneko nire txetik ite ditut, Kauen die, tira bazkaltzera. Bai, alaxe dago. Piedra de cierre de farros, behar de doneako. Farra inbehar de tortako. Kauen die, tira bazkaltzera. Oain, hasi behar nun. Hostia, farros bat behar deu. Iruñeko garrotikoa, ñam. Garrotikoa postre bada, ez? Ba... Hemen alpere gaude. Farrosi gabe. Alperik. Amonak saltze izu. Eta zenbat balio? Bueno, 10.000 harima ausket, ja? Jazarle tontori dela medio. Venga, ba, farros bila. Hostia, eta harimak gaina zehatzeko ausket. Kanjeatzeko ausket baita.
Ez da postre baina, eske garrotiko horiek edozein ordutan jan daitezke. Ba, nik pentsatzen non garrotikok ziala gozok ziala, uste nun. Bai, mini napolitanak dira txokolatezkuk, baina ez irakurtzea arkakusok. Napolitana deitu diodala garrotikoai. Bale, beraz badia gozok, ez? Bale. Zea, farros. Cestus. Farros. Bai, hemen dago. Jak? Bueno, jake forrautan hon igual beste bat erosiko etze beharko diteu. Bakarra duke, bakarra saltzeu. Bueno. Ilargia liau duzu darra. Ez da napolitana, ez. Andorran garrotikoak eskatzen ditun, eta aurpegiak. Eske zure date, garrotiko eskatzen Andorran. Beraz napolitanan antzekok dira, ez? Bale. Ba, ez dut inoiz prau, normalari itzaltza izan, ni ezalako jale batek garrotiko inoiz proatu ez izana. Horrei erremedio jarri behar dugu. Ta ze ondo ulertu naun, ta ziozu, pek, ja. Ze, antzeko ez igualak. Ze ondo ulertu naun, nik, ez dakit ze ulertu izuten ondo. Pentsatzen un leku guztietan garrotea zela. Oma hori. Ilargi arkako xokakatuko zaitu. Bai, total berdina, baina garrote esaten dugu. Bueno, igo ditzagun pare bat maila gehiago. Eta ikaragarria. Itz kurioso gauzkagu. Bai hoxe. Aguante pixka gehiago koet. Eta vitalidad, ez bakarra oket. Venga. Karo, garestitzen nahi dira. Nivel igoera garestitzen nahi dira. Hau, dakizuen bezala, zea da. Inflazioi buruzko joko bada. Erdiaroko inflazioi buruzkoa. Nungen biltzan, hemen. Pantaloneta, silleta. Bai, Gehiago Andorrako que mateo yo la pantaloneta. La ate que se trajo la pantaloneta. Ze imitazio txarra, Negargarria. Baina, gaiztok ere, arima gehiago emango dute baita. Bai, claro, bai. Bai, Leicester 15.000 arima lortu eta ze erosi bardet, katuan eraztuna. Ze pasau da? Bale. Ze, beste farros bat behar da hemen? Hemen bla. Ondo. Pantaloneta da, gazteleraz bermuda. Bale. Altzaguntzak. Hemen deu! Hemen deula! Zea! Hemen deula, ipotxen lurraldea! Oso hau! Undead! The bell belongs to the princess, it do. Stay back and we slice you to bits. Me and my chums, we shan't be left. Buah, ze hona leku hau. Back all your pieces. Tiniest pieces. Ta sileta, ume txikiak eramateko. Ba hori, aurkotxea edo. A long time ago, the princess she made. Hostia, printzesak sortuzun
Oh, la princesa me creó. To guard this bell for the prince's honor. Para proteger su campana. Away, foul undead, or you'll be a goner. Osea, zer dira, laboratorioko izaki batzuk dira orduan? Stay back! It belongs to the princess, it do! You wish to go for the prince and the... Ze, juramentu egingo, ez? Imitazio egiteko modukoa. Ja, ja, ja. Ze, juramentu egingo, ez? Jo, eske oso jatorra dira. Ben juramentu egin edet. Denak eroparra dute joku hontan. Bai, egia da. Ni juramentu guztiekin iteitut momentu, baina gero, karo. Gero beste juramentu bat itet eta bertan bera agatzea lehenengoa. Sello del protector de la campana. Porque cuando te aproximes a la campana vendrán intrusos. in trouble. The ring brings you here. Te traerá a este lugar. Whoever they are, whoever, be they near, be they far. Slice them to pieces. Eraztun bada sello hori? Ah, bai. Hostia, ba... Venga. Koloranti kenduet. Koloranti importantea, ez? Bai. Venga. Tasio kulto guztietan ematen du izena. Bai, bai, ez da inorrekin lotzen. Bai, bai, hola biltzen nahi da. Jo, eske, baina honea torrita, ez? A ber, pixka daztuta nago nondik iritsi gean. Ah, bale, iritsi gea Farrosetik. Ondo. Zer egiten du eraztunak? Ba, ez dakit. Pentsatzet... Ja, naiz fijau, claro. Osea, nik uste nun bakarrik zala... Anillo para el juramento protector de la campana. Osea, da... A ver... Para ser conjurado automáticamente al mundo de un invasor de los dominios de los protectores de la campana. Las campanas gemelas simbolizan el vínculo entre dos amantes que nunca podrán unirse. Los protectores de la campana son sus guardianes eternos. Ese es su amor y esa es su maldición. Multijokala irako dela uste dut. Ah, vale. Ba, alperek egeaz ez plusa pagatzen. Harry eta Rocío jurado moduan abesten du. Ojo, hemen, Ojo, aizkolari txiki hauekin. Ostia, labormetakok. Bera, jonda. Bai, juramentu guztiak uste diela online modurako. Ah, juramentu danak dira online modurako. Ostra, no jodas. Alperek ite ditut orduan. Ba, online joko berko nuke igual. Igual plusa patzen hasi horkoet. Eske, xurra naiz. Ba, ze gaizki ez? Oso gaizki. Bai. Oso gaizki ditzait. Ustez baietz. Bazen gorago. Kaixo. Epa, inbazioa ja izan dugu. Claro, inbazioa uzea da. Osea, ez da online inbazio bat. Ostia! Pareat hosti sartu izkita ia katuta nago. Me caben, dio. Ez da hil. Torri plusaren mundura. Ilargi, zintzen zure PS laueko izena? Azkenean ez genuen bidali, eta bain plusa akat. Ilargi izen asko dauzke, beak esango izuz. Darkelui... ez da gize kontu erabiltzen. Ilargi, Darkelui... Tuzan trapitxe dauzke, PlayStationen. Ja, bi kontu ditut, bialeko izkizut nik gonbidapenak. Tasio zuhurpe. Baita nik ere zazpi edo dauzkat, baina printzipala dut, jaja. Zazpi! Ostia, ate, zazpi? Benetan?
Jajaja, ados. Epa, epa, epa. Epa, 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 epa. Guazen gorago, eta gorago. Karo, zazpi PS Plusa free edukitzeko, baina orain ez du balia. Ah, hostia, lehen zertzen, lehenengo hilabetea free. Oh, oh! Hostia! Kontuz, Tasio, kontuz. Ez. Ah, guazen hemendik korrika. Uff. Ah, ez. Hostia. Inciensoa, topatu dut. Vale, orduan plana zein da, korrika ibili bueltaka, eta... Hemen, hosti bajo, eta segi ez? Ah, hostia, ez dut ezarrin. Piskatu la plana ez? Korrien, txoko baten gau. Hostiako bat soltau, eta segi korrika. Hostia, ez dut ezarrin! Ah! Jode, ez nabil bate fundamentu honakin, Dios. Arkeroak hau erra dago, eske arkero oso kaurria. Sartu itezkit kolpek. Ah, uff. Haze lasaitua. Ah! Hostia. Ah, hostia. Ate gauza ilegalak egiten ditu. PS gehi bidez nola ziur. 14 egun edo ziren. Hostia, hemen ze, danak di arkeroko? Bani joa. Dios, se txarra pareta y golpe hori. Me cago en Dios. Oso kontan ez da momentu lasaiek. Venga. Segi, vueltaka. Ze golpe mierda izan da hori. Ya está. Ah. Jo, gemak ze ondo etortzean. Edurne zuri baino ez falta. Gemak ze ondo etortzean... Horako momentutan, ez du ziega beno, ja... Eskerrak norbait ikaso inda, ez da izan bat erosi duten. Kontuz. Ez. Bio garri atzea, ja. Asuntoa ja kontrolpen dao. Ahí va. Desterrato. Ze ondo ba? Ba, lehenengo aldiz pasau nunen joku hau, hemen ez da izen bat saiak erain behar izan ditu. Eta guain lehenengon. Zer dan esperientzia. Zerbait interesantea hemen, ez? Gema de vida radiante, hierba crepuscular. Bueno, nik uste ja, harin, beste eraztun tonto horik endu dikeula. Ze gaina multijokalari historia bat zan. Eta... Hostia, aureo nada, reduce de forma adicional la estabilidad del enemigo. Aureo nada, Hori filos eraztuna beti eramaten dundik. Aumenta el ataque físico. Ja, beste estabilidadea kentzeare, ez da txarra, Venga, filos hartu bet. Nik norbaitek esateuna, beti kaso ite jot.
Ah, ostia, honein bertzaiola. Eta bain ze, Kanpaia jodeuta. Uh. Zei da pasatzen hemen? Naizela fijao. Gargolak! Gargola zantarrak! Vale, indeuna zea ireki. Azpiko bide hori ireki. Eta hortik, gargola eta goaz. Ostia, gargolak Dark Souls baten azaltzezean, baina Dark Souls baten bakarra zan, o bio, ez? Dago hemen berriz pila badia. Uf, zer jefe zaila. Uf, zer rekordo txarra auketen. Uf, gargolak. Garbolak. Garbolak. Ilargi, hemen geratu zinen zu, ezta? Noiz? Aur utzizun jokua. Ilargi, koldarra. Habito gusto, hongoa. No, está enterado. Está enterado de todo indetela orgoian. Vale, zean joa. Arima gastatzea, nola ez? Ba ez dira, ez da beharrezkoak be. Ah, garbolak pasatzea ez da beharrezkoa. Ba, ilargi segitzen eiken. Eta gero txetatuko bueltau. Nere pazientzia horraino iritsi zen. Ba, nik saiakera txon batein behar dut gaur. Gargolitakin. Txeta gaitezen gehiago. Me caben dio, oain paliza emango jetu, oixe. Oain ja beste jokalari gazea, ilargi. Beste esperientzia dukezu. Mendekua, hoi da. Ze, vitalidad digotzea tokaukoa, honezkeo? Zakit, igual fuerza egotzatu jo. Aguante. Aguante jokoat, eske estamina eukin behar da. Estamina eukin behar da. Nahiko nuke estaminan barra, baitu, helburu berri bat jarriko edo. Estaminan barra, zea, osasunan barrakin batea junta dila. Bueno, osasunan barrare jetxita dago bain, enaizelako izatiarra baina. Horian helburu berria. Eta sobratzen harimakin, beti gema batzuk erosi, ze eske ez den dut hortzean gemak, Uf. Venga, sei gehiago. Ez da ideia ona hori, Tasio. Ez alte ziritzen. Nik bai. Berdina idatzi behar nun. Ez da tino izan, baina... asko gustatzeit estamina eukitzea lagunok. Eska flipauta no estaminakin igual. Bosa joan aurretik beste txoko bat utzi dator pendiente. Eskailerak igotze zian torre hori. Hori biratu berator zertzan. Igual bide berri bat irikeko hortik edo. Eta gero bosa joan naiz. Nondik zan? Pixkat itxututa zabiltza aguanteakin joku hasieratik. Hurrengoan begiratu estadistiketan zenbat estamina igotzen dizun puntu bakoitzak. Gutxi? Bale, iratuketu, iratuketu. Igo Sensei Horaziok esaten dizuna. Hain pixkat independentzi bila nabil. Ez, gezurra, Horaziok esatu nahi kasu nahi du.
Une pinta dauketan alertzeko. Kriston lerketa hongo hemen, lagunok. Ez. Zein da bilor? Hoxe lertu dala. Hauek ze batzuk dira? Kontuz! Suizida batzuk dira. Eske... Oroitzapen. Dios! Oroitzapenak etortza izkit. Iepe, estainu! Ongitorri, zemuz gea. Ondo bizial gea. Venga, bidiltz. Gustoa. Saio bikaina egiten nahi naiz. Ara? Bapo janda, earki. Estaino, gure estaino earki bazkalduta. Haze festa montauko den hemen suzko ezpatakin iristen naizenean. Ya te digo. Bai. Hostia! Vale, Hostia. Calavera seductora. Kuadrilla hemen. Beste bat preso. Hor, errebiak eman diot goitik bera jotzeulako, pareta ez jotzeatek. Estainu... Hostia, berre, Hemen... Gauz asko gara, Biskan marea zaren ez. Ara! Hostia! Nahi zan entero gauze, hola? Ona errebia erabiltzen. Batematek erabili horko, ez? Uste lezu bug hau. Bug bat da, ezta? Hala, nahiko zan honego, eta hori botatzea. Dana gakatzeko. A ber... Ilargik ondino, ez du botoi hori aurkitu. Ilargi... Errebia ze... Adornoako dauke gomando neo. Flor verde. Baldago amandon. Epa! No atorria. Berriz! Jazarlea berriz! Normala eritzaltzaizu dago. Lata ematen segi behar du joko guztien. Nik ideiik ez estaino. Zer egiten du errebiak? Pertsonaian erasoen beste erdia. Errebiak... Da golpe fuertea zela. Errebata da... Espataka da normala, eta hau errebia fuertegoa. Baina pixka gehiago tardatzeu egiten dola. Hostia, pintxe buru noain dit. Kaka. Maldizion, hilda nago, ez? Ez mentxe. Gema bat, beharko du Lester. Maldizion, wey. Hostia, kontuz. Tasio kontuz,
hacerle... Hostia, hostia, kontuz. ¡Eh! Vale. Le chingó bien el maldito, güey. Zer, hortako zan lekunta etortzea, ez? Jazarle zerri horrek atakatzeko berriz. Hostia. Zer dago? Zer movida dago hor? Hostia, zenbat leku, ez, hemen? Uf. Ja, ozen hor nonea. Zer dabil, arkero nazkarri hau. Zenbat kolpe eman dutizkit hortik. Ez, horrez nahi zion. Fijo harima pila mateitula. Zer, jazarleak? Jazarle hauek erabat menperatuak dagoeneko. Bai, egia da, bai. Anillo de nudillo vigorizante. Anillo de nudillo. Bale, hemen salto pixka komprometitu dauket. Egan dotatzean. Bai. Mariposa de llamas. Antortxa. Bai, da bai nola voltatzen naiz. Eritzen naiz, eriotxa. Uf. Txura txar hartu honek, Ze bat hartuko et? Ezur bat hartuko et, bueltatzeko. Hortik kontuz, ez dauket, margeni karrera hil hartzeko. Salto egin gabe. Ah, mendik. Eskin jontatik. Bai, ez? Bengo salta komprometituago da. Ez dakit hori ibiltzeko leku badan, edo hilingo nahi zen. Bai, mendik, bai. Fida naiteke? Bai. Hostia, eta noaino gaz hemendik. Hostia. Beldurreuket. Eskerrak norbaitei oingone. Bai, eskerrak, bestela... Ez dakit ezurra edo salto ingo nun igual. Todo loko. Vale, Hostia, hemen zeon. Ze hau. Harima hau. Olako leku berdinak. Halako leku berdinak beste tokietan eriotza amildegiak dira. A ber, inmertena saiatu tiponek. Ah, baitu! Baitu ze ondo! Uuuuh! Kusi alde ze ondo dan? Wow, oso gusto, no? Hemen... Hostia, txakurrak. Hemen errementarira salto egin dezakezu. Hostia, salto egin nahiken errementarira... Osea, buelta eman da? Ez da. Bueno, beren da, ja mintzal lortu eta hau. Oso artista kalkulatua, ez nahi gabe indet, Osea, nire helburua zan saltatzea eta gero beraka etortzea, beak kupela botatzean... En fin, ez da gindola ondo atea. Txakurtxo. Ez iso, kalkulatua. Vale, kalkulatu ardon. Venga. Eta, igual... Nivel bat igotzeko baina ze hauket, Mari mauzket, ja. 8.900 da, ez. Gutxigatik. Karo, nahi tein dezula esan, hobe, esan doble maulerreko ezela. Vale, eta errementari honek bakizu ez zea portatzen. Honek ititu armak inbuitu. Armai benen bajarri eta holako txorrak ititu. Aizuela, honak berrizko unare, joa. Eske, ze naiz, ni naiz... Pixa idon streamer bakarra naiz, mundu untan, o ze? Ointxen ator.
Kaixo lagunak, kaixo lagunak. Aprovech hau, holako tartek hegazkin edo txosten abestik jartzeko. Modo promo on. Haha, hoi da. A ber, ilargi ezin ditut kantu jarri, bakizu. Playetik streamatzetela, hemen nolako flipadak ezin diain. Egunen baten, setup serioa montauko eta. Egunen baten. Ordenadore bat. Eta gauzak, hori. OBS eta historioiek. Baina momentu zola segikoet. Fragmento grande de titanita. Fragmento de titanita. CD baten, musika preparaton. Pepitas de oro. Ez dut uste indaikenik hori, Ez dut uste indaikenik, baina idea ona. Flecha de hierro. Kaskoko mikrotik entzongo genuke. Bai, hori txapuzila izango litzake. Kaixo, Horazio mutua, nere senseia. Zemouz. Kaixo, sensei Horazio mutua, dio ilargik. Horazio, ze eskentzegu errementari honek? Zerbait interesantea bai edo ez? PC Master Race atazio. Egunen baten bai, Horazio, egunen baten. Igual hemendik 16 urtea hola, baina... Noizbait, kaixo sensei. Norbaitek Horazio hori, eta Horaziok kaixo. Beraz, Horazio norbait eta ilargi. Tipo honek ez eskentzigu, errementari honek. Horazio mutua, zeiritzen tazion ideia, aguante barra bizitzana bezain beste igotzea. Bai, Horazio, eske idea bat sortatu zai gaurko estremenean da, barra berdea gorrien paren jartzea. Osa, bain bakarrik aguante igotzet pareaino iritsi arte. Zeiritzen izu? Me lo he flipado, ez? Oh, dear Flynn. Flynn, I'm Macduff the blacksmith. Macduff. All I want is a little flame. Una llamita, ai, dame una llamita. Sua nahi du, errei nahi du. Así que dame esa askoa, inmediatamente. Inútil ditu la lasai asko, tipok. Jo, no eman ingo dut askoa, bai. Azkarri honi. En fin. Itzi gabe utzi jozu. Hori izangoan ere, selloa, streamer bezala. Izango naiz, Dark Soulsen jokatzeuna, 2 barrak tamaina igualen jarrita. Simetria guztia zait. Ui, ze purtzela armentaria. Vitalidad, 23. Aguante, 196. A ver, ze saltzeko tiponek. Espadon. Espada bastarda. Uchigatana. Hostia, katana bada, Hostia, katana bat ze. Katana bat ze. Horazio, katana bat komeni zait. Fuerza y destreza, behar dia. Hamar fuerza, amasa y destreza, behar da. Inbuitu, arma zerbaitekin. Eske ez zait gustatzen hori. Inbuitzea eta hori. Ez zait gustatzen. Egisan ez zait bate gustatzen. Gran hatxa. Holanta. Jakingo altzu, katana erabiltzen. Animearen boterea nahi baduzu. Animearen boterea nahi baduzu. Katana ateatzen. Jakingo baldet, katana ateatzen. Nien naiz armak erostekoa, gehiago porai aurkitzekoa. Gratis lortu egiten zeuze, ba. Polvo de reparación. Fragmento grande de titanita. Bueno. Arma zatu ezagun. Espada bastarda gehi bost. Ezkutu eta katana, zuei samurei bitxia. Ez flipau behar, katana daulako historiekin. Ni salduna naiz, eta aurrean hon ere saldun bizitzan, imbuir arma. Ojo, Ez da nahi imbuitu. Ze gustatzen, Ez dago goik. Ez eosi armik, maite dugu tazio xurpe. Xurra naiz. Realidaden xurra dana, jokuten xurra da, hori hola, Hori hola. Piztu horko argi zuzi hori, tasio.
Argi zuzi. Bat piztu behar aldet. Argi zuzi ez da kantun baten azaltzen. Ze argi zuzi piztu behar dut? Norbait? Horko argi zuzi hori, tasio. Herreroa jaiki behar duzu. Junke alboan. Zin behar dut? Jaikiara zin behar dut? Ez da argi zuzia, ez dakit nola ditzen den. Piztu behar dut? Junke hori da, ez? Hemen beste junke bat dago. Eta beste bat. Hau. Hau, ezta? Atzean, ez. Hori, bale. Bale, antortxa bilanoa, ez? Bai, hor bai. Danok nire izaten, Bai, hori bai, ez, hori ez. Hori bai, abertazio. Ez, gero gehadun gozate, taberna baten, norbait horazio eta ilargi desan oso, jo, eske tasio, etzun aurkitzen. Argizu ziorik, zenba kostatu zaion argizu ziorik piztea, Erabili ditzakezu susko mariposak. Bai, karo, baina hori erabilikoet behar danen. I ought to fetch a new flame. Eta ja, uste non hori pizteatik errebentarik zezo emango, zehala nola da asuntoa? Zeatik zainan importantea hau piztea? Junke alboan, 47 junke gelan. Bai. Oain, eseri zutondoan. Bale. Zutondoa bazen. Bale, zutondoan eseri gea. Jun zutondora berriz. Danak nahi bolatzaten. Zutondoa jun. Tasio, venga, zutondoa jun. Tasio, venga, segi besti. Baitu. Vale, oain muitu inda. Eta beraz, amen. Amigo. Ze bizkorrak zaten, Tutoriala txatean. Bai. Streamer famoso bat bezala ibiltzen ez da. Komunidadek esate itzein beharaten. Hoi, gertatzai streamer ezagun nahi. Eta zertzan, enaiz fijau. From Softwarekok zu baino zurragoak dira, eta ez diote ibiltzeko animaziorik egin. Jate digo. Jo, jate digo, zon xurrak izan dira, Zeko zara ezan jaiki eta jutea tipoa. Por una nueva askoa. Flame. Nola? Flame? Txon. Flame? Hori entzun nahi dut. Flame, dear flame. Flame, dear flame. Flame, dear flame. Hori askotan esango eta mendik horre, Flame, dear flame. Jokoko mailu txiki oberena. Flame, dear flame. Oberena. Why me? Flame, dear flame. Why me? Llaga de fortaleza, baitu duntako zan. Hemen zer da, txakurpiloa. Bueno, atea hau da pixkat beste alertzea lortzea espazu. Porque bestela askoako balio. Ostia, nun gindoa zen, lagunok? Nun utzi dugu, han goitik antoren izan leku hori urruti gatua, Ara, jomardetan gauza gehiago gongo, ja? Flame, dear flame. Why me? Ze sexy zauden death metalero ahotsaken. Why me? Herrilarri oso ezkitet death metalero ahotsa. Zan ere espezialidadea. Naiz batzen nundik zan oain. Osa, buelta osoa eman marko dago ez? Hemen atajo matirek ideu.
Buah, ze soinu politaten. Piskat, oso grabea zen. Hemen ez. Ja, piskat desorientau naiz, Ez da mendik. Etxe barrutik joan beharkoet. Aurreko sutondoa aurrera zegoen. Osea, hor sutondoa dago. Baina gero... Karo, honea sartu... Kiston jendetza... Ez, jefeko zeatik zan, ez? Boseko bidetik joan behar dut berriz, ez? Lehengo lekura iristeko. Bai, karo. Karo, ostia, tontoa izan naiz. Osea, sutondotik. Karo, sutondotik viajao eta honea etorri. Bai, hemen tonto nahi tanen naiz. Norbaitek arrazoi du, baina kostau intzaitu lertzea, esan diazuna norbait. Bai, karo. Beste sutondo joan behar dut. Eske galdu naiz hemen errementari eta sutondo berri eta... Vale. Bueno, nik esango nuke ja... Bosea juteko mun gehala. Ez dala gauza hondik gehatzen. Taller de Macduff. Flame. Dear Flame. Gargolen gana? Ba, klaro. Claro, gargolen gana joan behar dugu jargi. Zertatorri da gaur honea. Zertako dago igande hau kalendarion jarraita. Ez dakitena da... Ole, ondo... Ez dakitena da... Zerbait pendiente utzieten... Hombre, pendiente utzietena da... Oendikan aspalditik egana komentatzen... Ausartuko altzara, oixe... Ni ausarta naiz, Gero hilingo naizela, bai, baina ausarta... Izan ningo naiz. Horrea ez gairitxe bendik. Lagunok. Tamen... Jakintxo asko dago, baina inork ez ditesan, horrean nola iritsi. Momentu baten Mikelek esan du fondon... Ez dakize, baina... Ezur bat dela uste dut. Ezur bat? Objetu hori? Ostia, bire baldakizu. Bai, baina ez da objetu batik, da... Bidea topatzeatik, gehiago. Pasilloen fondon ate bat etzeon? Ze pasillo? Hau? Osea... Han beti jundakoa edo hemendik edo... Ez dakit azkenein hori indezun edo ez. Bai, honea torri naiz. Honea torri naiz. Klaro, hau ez detin. Jaseko galduan uz, bai nire bai. Klaro, honea naiz torri. Osea, torri naiz, baina gero juni naiz. Bai. Eta... Beste lekun bate utzi dut, Ondo esplorau, Ez, mulo irusolio bat omentzon. Mulo irusolio bat. Hostia, hori izena ikasteare, Izena jakiteare. Honea torri naiz, torri naiz, bai. Hemen ze daude, Flipauak. Flipau bombita hauek. Vale, bai, hemen ibili naiz. Bai. Claro, nik esan dut kamikazak diala, baina ez dira hiltzen ez behizu urrematen. Jode, latosok diageo, Akatu behar nagoe azkenen? Bi tonton arten. Baietz ba, akatu ingo nagoela. Fan guztiak atzetik, beti hola biltzen naiz. Kale atea, eta hori, jendea... Atzetik horrika, salto egin, zea, lertzen, Joseus. Bai, death metala.
Mulo irusolio. Irudimenezko mandoa. Irudimenezko mandoa. Mulo irusolio. Hostia, jargi. Miguel Noguera tuta zaudera bat, Michael Bay pelikula dirudi hau. Zein da Michael Bayen pelikula bat adibidez? Ez dutela era bat kontrolatzen, kontua. Mendik etorri naiz. Zein da Michael Bay? Zine zuzendari bada, hori garbi dauket, baina... Exactamente zein dan. Lerketa asko. Zer dia... Transformer. Osea, Michael Bay zer da? Ticket Bay asmatu duna, ez? Ez dut ikusia, hobe. Nik ez dut ikusten. Vale, lehen, karo, orain dut salto, eta hor bukatua nire zonalde honen esplorazioa. Eta... eske asuntoa ez dakitela beste zuzu da hemen, Ez, hemendik ja bueltatu itegea honea. Vale, ba, nik uste, ja... Ah, hostia, bueno, zea hori. Arima hori, Hor betik. Beste numaitetik iristea horrea esango nuke, Vale. Hostia, oaitz, Ba, nik uste ja hori, bosa, Bosa horrengo pausua. Hostia, hemen egon naiz, zek? Bossa nova. A ver. Txon. Hostia, kontuz. Hostia, hemen arkero daude, Hostia, akatu nagoela, tonto hauek. Jode. Baina ez du sagaztatzen, tontoa ez dela, Ez dut ematen. Tasio zurpe. Sendatu. A ver. Hemen ate badago, hostia. Pixkat zean nabil, Desorientauta nabil leku hontan. Ah, vale, harimak... Incienso esteptiko. Harimak hartzeko... Hemen... Ez dakiteko... Ah, hemen sartu itezea, karo, bai. Sartu itezea. Eta beragoaz, eta horrengoa lehengo leku hori, ez? Noño goazoen. Dio. Neukezea pinta bat? Ez daukek izan... Epa. Ala. Ze pinta txarraleku honek? Osea, honeko pinta bat, zea bat atalduko ala, beste monstruoitako bat, zea barron, kofre barron. Azten txore elegantia. Bai, kaiolan sartu eta itxi, burutapen bikaina, undead jauna. Bai, burutapen bikaina hori ditea. Hierba del atardecer marchita. Hilkutxa vertikal baten sartu eta segi. Zeti dago benolako iluntasuna? Ze pasatzea etxe honetan? Ze itxura txarra auken, Bueno, guazen gora, azteko. Argia garesti dago. Ez zutela argia ordaintzen. Nik... Zer esan behar, no? Ni ustet enula ezautzen leku hau. Enula aurkitu. Horreko partidan.
Oh, bakin nun, no, hau ikusi nun. Hau ikusi nun, betik pasau nitzanen. Vale, oso politia. Ez ausartu. Ez ausartu hortik salto iten, ez lasai. Eo zer gauza diteko kapaz da, eta sudupe, bazpare esan imertzaio. Ez, noski. Hau biratu behar dugu, karo, aurrena, ertetzeko lekura jo naiz aurrena. Esploratu beharren lekua bea, ja piratzen hasi naiz, iritsi orduko. Baina nahi gabe izan da. Bueno, mimiko bat baietz. Daga de paradas. No sé. Más pare. Más pare dana puskau. Tasio. Farros. Es que beti farros falta, Jokontan. Eta señora horrek bakarra zeuken, Behi uste salduko. Pa ber nun lortzitzen, farros gehiago. Bueno, egongo ja. Farros hori argia ordaintzeko dela uste dut. Ja, beste gabe argia pizteko, ez? Ez duela mezi, beraz. Ostia, ontsi ikusten nire maindirea egan. Ez, lotuta hau, Nire garbitu ditut eta hor zabaldu ditut, baina... Lehiotik ikusiatola berraust eta... A ber... Hau, ze leku hau jazta, ez? Ara? Hangoien... Ah, hostia, mendiken naiz, joan. Hangoien zea dago. Hostia, harimatxo hori. Mentipe joa dago. Torri. I? Mene honitzan oez? Eskean marea dutan nahi lekontan, Eske dan antzekoa itxuraz da... Jaizte bana izin detigo. Hemen egon itzan, oze. Zaizu egon itzan hemen egon itzala? Ez da teik ireki. Beraz, ez. Nahiko zoroa, Hau. Bai, igo zaitezke beste leku batetik. Bai, eskilarontatik, ez? Ideik ez, dena iguala iritzen hau. Hemen zer don? Zakur festa. Keba, nintzen hemen. Oibola, hostia, baina... Zeman leku azalduko ja guaindik? Bueno, hemen jazta. Beraz aurrea. Bala, hostia. Jo, gargolana iristeako osatzen naizegu, Uizen azkantia. Epa, hauze. Blot. Epa, kuadrilla. Capucha de viajero, abrigo de viajero, brazaletes de viajero, brazales de viajero, botas de viajero. Xorro. Nola agertu den. Vale. Viajeros jantzik jazteko kapritxo hauket. Usteko nola gatzaiten, viajero itxura. Botas de viajero.
Viajeroen de viajero jarriko balu pozi jantziko zenuke. Viajero. Hau da, aurreko jokoan antzera, diseinatu dagoen lekuetako bakarra. Hainbat leku bata bestearekin konektatuta, horregatik atsegin dut. Hori da, Dark Souls batan estiloko alde hortatik, ez? Dana konektauta dago, eta gero ja da bidea segi, eta zia aldatu itea. Diseinu ba. Ze, elegante nago, eh? Pentsatzen nuen igual efigio bat gastatzea eta guapo jartzea, baina ez, zatoringo. Ze gero gargolak segitu nokauko nago eta... Ah, bueno, eta... ez hori ingoet eta hola zeatu ingo naiz. Gargola eta jungo naiz zeakin. Gargola eta jungo naiz invokazio batekin. Ze? Ha, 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 ha. Hori ze? Bale, leku hau ikusi dugu, baina eskaileratxo batzuk zeren igotzeko. Eta ate bade, bai. Gaila antikoa da. Jesus, baina zenbat leku. Zein dator. Hombre, beste lapiko bat. El bombita. Ara! Uneare bai? Ah, hemen bai egon dago dela, Hemen bai, Hemen bai. Eta hemen jazarlek ateatzeko itura politia duke. Esta! Norbait, tunik jolastu behar dezu. Begia botata diote, jargi. Atsegin izango duela uste dut. Dudi gabe, norbait, dudi gabe. Alde hortatik... Diseño de niveles, estrategien hortatik. Tunik oso guapo, oso. Ba, oso joku politia da, bai, oso mendagarria. Guai mi, lagunok. A ber, nundik zan? Nun hostiatik zan? Hene da batzen ja, nundik iritsen izen, ara? Bai, ematen duna baino hobea da. Ah, bueno, beste zutondotik gertuko dauketoain. Bai, ematen duna baino hobea da. Egia da, tunik sorprenditu ite zaitu. Eta hasieran ez duzu, baina gero ja joko horre joan egin pasada oso jokuna, bai. Bai, ni, nahiko aurren ni joa, Por cierto, tuniken ilargi. Atzo bigarren mendebaldeko... mendebaldeko... Nola, diapasoia piztu non, eta... Hori zain noa joan batean, baina... Macduff, man alboan, ostia egi da. Macduffen ondon da hori, bai. Macduff. Flame. Dear Flame. Uste nun Zelda de Hacendado izango zela, baina gauza asko txu, Dark Souls puntua du, eta atajok gozada, oin noa liburuzkan zu. Oin noa jun liburuzkan zu. Ez, galderik urra, zait, jargi. Liburuzkan ez dizjartzen noa jun. Nire ustez zonalde bat falta zegula horra jun horretik. Bale, ados, baina... Bai, utzingo dut tuniken nahi geaneako, ze oin beste asunto batetan kontzentratu berra do. Irakurri baina eskubiko aldia. Horrin eskubiko aldia. Bai, arrazoi. Ah, bale. Jaseus, zakur pilao. Hemen... Ah, behitu, hemen deu. Herriko tontoa. Ta karo. Goitik, arkero zerri batekin. Ostia, moruno inditela. Kriston moruno zarra inditela. Ah, guazen. Kristona da, liburuska, norbait. Bai, liburuska auketunik jokuak, bere barron. Mapa bezala hor, dauke. Balitzu zela libro de instrucciones bat ezela. Eta guapo. Behan du martxa iteko. Kaben zotz.
Gotu ze esan izan, Tasio Sudupe. Mapatu hau nunian. Mapa etzeola hainbeste proposite este intabeo. Que me he quedado igual, santzanean. Arquero zerrigoi, lehen bailan. Hau berra dago. Arimak, lehen bailan. Vale. Beste arquero bat, nun da bestea? Oh, azkarri. Hostia. Goazen. Arimak hartu etanka egin, viejero. Hoi da, ez, nien nahi zolakoa, zea, urrutzeko ba, bizik, zea, jazarle tonto. Hostia. Oh. Ze gaizki joko duten, ze hori. Buah. Arquero zarroi. Bueno. Igual, erropa serio batzu jantzi durko nituzke baita. The Fashion jun beharren. Ai. Jazarle 5.0. Eriotzak bezain beste jazarle daude. Fashion victim. Hemen sortu ote zen. Ya te digo, bai. Fashion victim hitza ondo atormen. Dios. Venga. A funcionar. ¡Oh! Hau ez da... Ze harina, salto harina. Eguneko iruritan marretik bera, no? Baina alare, pixka baldar nabil. Ja, bain. Hobeto. Bueno, hobeto berdin. Hobeto berdin. Igual pixka paranoia binaiz da salto ona hori izan, ez? Gio eta pixu gutxia baraman azkarrago berreskuratzen duzu estamina joku hontan. Viejero fashionak ere zentzua zuen. Bai, azkarrago... azkarrago rekuperatzea, Hostia. Bueno, momentu zola jongo gai azarleana. Norbait, jakintxo ez da, Zeus. Venga, jazarle, nuntzare. Zeite gunek hemen. Eta jazarlea desagertu inda? Jazarlea pirau inda? Eguneko irurita marpixoa baino gutxiago, txiribuelta, harina. Hitz magikoa esango diozu norbait, estamina. Hitz magikoa esan diozu norbait, estamina. Estamina zalea naiz. Zeharo. Ze, pirau inda jazarlea? Mendiketzen ez errez? Gofre bat oina ikusi ondon. Ze. Jode, bain penetan edo naiz jazarleakin... Karo, arkero eta danak akau dizkot eta orduan pirau inda. Beldurtuta. Why me? Ja, gutxien espero zunien agartuko da. Eta gero eta pixu gutxiago, txiribuelta luzeagoa, salto handiagoa, ez denbora luzeagoa. Ados.
Zenbat zeate? Muren bato. Kasualidadez. Bueno, bi ordu launok, ja... Badu garaia... Gargolei aurre egiteko. Eske... Nahiza dana miatu lasai-lasai, eta dana ondo behirau. Beti ustezu zehoz jokuntan, Dragito. Oain rekorda duket, hemen utzietela. Zea bat. Gargolak martxain aurretik, Joder. Han bestea. Ze, arkero bada hemen? Hau lehengo lekoa, karo. Vale, ba, oin bai, listo, Ja dana ikusi dugu. Ostia, hor objetua geho da. Ba, igual da, txorra izangoa. Dios. Kamikazea. Kamikaze zarroik. Ah, betu, nuntzeon. Vale. Nik uste ja... Garaia dela. Zea. Nigatatzean oin, hemendik. Gargolana juteko, Niko esploratu dugu. Vale, esplorazioa hain dugu kristona. Eta bagoaz. Akoratza limanen nundik zan, klaro. Bai. Nuntzo den gargolako hain, bai da. Galdera, hori da galdera. Bai, goatzen naiz. Horrena maiola goaz. Noski. Eta, bueno, gargolakin saiakeratxo bat ingo dugu. Ah, bueno, guapo jarriko naiz baita. Ze, karo, bain, luzitu berra do. Eta inbokatu berra ere bai. Guapo jaio zeinan. Eskarri asko. Baina gizati hartu ingo naiz ben. Jaio bai, baina gero izorratzen jo naiz ikustezu. Zeitxura. Inbokazioa ere zu, bai. Bai. Ai, ez daukat fragmentu, que iluso. Luizeko larra... Bai. Oso. Aguante. Segi aurrea. Energia, eunda... Bello. Ah, hostia! Ez que aguantek... Osasunaren higo iteu. Horretik ezin dia parekatu... Ez que beti hola... Horretik ezin dia parekatu. Honek igotzeu, 83. Ah, eta honek... Ah, bueno, puntu salbo oso gutxi. Eta energia, 127tik 128ra. Ba, bada pixkat, Ez dituzu garkolak maite minduko itxura horrekin. Bate! Ah, bate. Estamina puntu bakarra puntu bakoitza batik. Etzek gutxi iruditzen, norbait? Estamina 127 dago. Bestea 1300 dago. Osea... Ez da, ingutxire, Eta beste habilidadeke igotze dute bizitza. Aguante igo gara tope. Tope. Bueno, igual fuerza pixkate, bai. Vale. Londo, venga, aurre. Eta... Ea... Sobrau egun... Gematxo bat erosteko.
Fuerza igotzea baita idei ona da bai. Eguneko 0,87ko hobekuntza. Wow. Norbait ez da badoz, nire estamina zaletasunakin, baina ni bai. Pare bat, gema, 3, ondo. 3 balego klaro, bai. Ja, ez da bat egigo barra, Hoi da, bat egigo. Hortxe dago. Inberreko gauza. Efigetxo bat. Jak, eta baitu tasio ze elegante joantasio inbokatzea. Norbait, hori bizikletari 100 gramo kentzea bezala da. Bai. Mateu gutxi dela, baina askoa. Azken finean askoa. Claro, hemen eliten jokatzen nahi geha. Bizikletari 100 gramo kentzezkezu. Turra irabazteko puntun don bati, eta kiston bentaja emate duzu, aureola. Aguantea igotzen bakoitzen, begi dir egiten diote. Bai. Asko guztazait, aguante igotza. Nondik zan, hemendik. Bueno, bai, Gargolazo. Aberri inbokatzea lortze duen fundamentuz, ze arkero batzu daude hor lata ematen, eta ez den nahi jun banan arkero bila. Bueno, ez que ezin da gaina, bosadan gainen daude arkerok, uste. Orduan, bueno, inbokoko dugu azkar eta barrura guaz. Guazen lagunok. Ilargi kanpandorrea da, ilargi. Zete gau nahi zizketan. Zeba ez juzu dagak erosten, ondo etortzen dira. Ena izalea. Dios. Gau bai baberan. Hemendik zan, Ostia, horre objetu bat zen? Inbokazio hor da, Beitu! Gustalezu hau zer dan? Txaka, indomable Glencour. Dagak erosten baditu etzai aguantea goetzeko diruri geratzen. Hori da, norbait, hori da. Baina urrutitik arkerok hiltzeko arko ekipatzen ibiltzea baino erosoagoa da. Nahiagoet arko erabili. Arko batekin, fla! Edo hor, kutsilito bat erta! Eta dardo bat edo gezi bat. Esko zobea da gezia. Momentu bat zan ondo etortzea, eskure okitzea hor fra botatzeko, baina, bueno. Glencour. Lagundu o... Zertako inbokatu dut. Zue zerritan? Hemen gehala, uste nun zubia pasa hor genula. Glencour, lan pixkatein, Hai aldazu zertan, Glencour. Hostia, kontuz. Venga, gargola bat fuera. Hostia, zema daude. Hostia. Kontuz. Glencour. Beste bat! Hostia! Zenbat dia, baina zenbat! Hostia, oso galduta nago, zenbat gargola daude. Pufa!
Zuare bai. Venga. Uf. Why me? Why me? Baina inbokazioa sartu nintzen. Nire bozka baietz lehenengoan lortu. Ba ez norbait ez duzu asmatu. Ojo, igual baietz norbait. Guztiak tasio. Ez flame. Dear flame. Ez dakit zein noen. Zein berdet berriz. Why me? Ez que zuta juntzea baten miramientoi gabe. Hostia, ez que kriston kaosa da. 6 gargola hor. Kriston kaosa da. Berriz aiau noski. Bai, baina inbokauta gabe. Ez que inbokatzeko beste efigioa gaztau behar dut. Eta ez dauket bate konfiantzaik pasaukotela. Ez diot bate tamaina ikartu bosei. Gargola bati bizitza erdiak entzen badiozu beste agertzen da. Ja. Beraz, estrategikoki lagundu jazu. Estrategikoki nola izango litzake kontua. Gargola bat akau, ez? Batengan zentrau, ez? Eta bat akau, eta bestea daunen, bestea. Banak ahil bai. Baina denbora pasa ostean baita. Ja, ez da eskapatoria hondik orduan, ez? Bueno, venga, ba, ausartak izango gara. Figio bat. Eta bagoaz. Banaka eta azkar beraz. Venga, ba. Joder. Akordatzeko horren hundidan. Vale, venga. Indomable horrek ez daki estrategia ordea. Ja, nahi da. Inbokatzaten harta buruak ez du. Bueno, baina izibiliko tonto egiltzen, guazen korrika, indomable. A ber, bidea topatzeun. Baldao. Balda torro. Joder. Denbo galtzen egia da, indomable. Zein du, kolpea jaso gaina tontonek. Kolpea jaso. Ipotxakin indomablek, venga, Indo, venga, Indo. Piskat motxela toko zait, invokazioa. A ber ba. Lehen bailen. Azkarta. Banakata azkar. Indok zozeite aldu. Indo. Vale, banakata azkar, ondo ere abangoz. Hostia, jairu daude. Hostia. Ez! Buah. Zulo baten no. Suave, cago en Dios. Indo, venga, Zozein, la hostia. Bombako zozein notorko ez zea noen. Guazen. Hostia. Baina, a ver, zer da hau? Zer da kaos hau? Hostia, harimak. Ba, ez di asko baina. Joder. Beitu, Indo. Bai da, pixkat lanen Indo.
Vale, hor bat eltzorin dago, indok lan pixkat indu. Vale, bat gutxigo, no, hain kontuz, oso kontuz. Uf, ni esintazio, zulontatik. Hostia, indok lan pixkat indu, Indok lan pixkat indu. Azkar. Hiltzaigu, indo, hiltzaigu. Baina, hostia, lana inda, Zenba gehatzeia? Beste gema hartu. Bai hartu. Sani delaiteaten lau gargola atean. Lau gargola artean. Azena sani delaite deitzea, zehai. Ya está, inda, Aupa indo la hostia. Jo, zeo natazio. Bakarra gehatzen da kontuz. Ez dakit nola atera zaren zulotik oina behon deizula. Arra! Kriston zulon sartu nahiz, Baina sunia tenor. Bueno. Indo, kriston lana indo, Hori, hola da, Gargola bila erdi hilda etortzean ere gana. Buf, eskerrak behai lagunok. Han objetu badago. Earra! Ze ona, indo kriston lana indo. Bai, kristona. Erki. Indo beti gogoan, Hilinda, gure alde. Ze tipo indo. Jode, lagunok, bitu zuzeneko bukatzeko ze arrokei, Banda ritual zureña. Horze, zutondo bat eta zonaldearen amaiera. Esan lehike, lasai asko, hau izan dela, zonaldearen amaiera. Hori eraztuna sorginkeriak erabiltzeko zaborrara. Bai, zaborretara, Bai, sorginkerik eta mierdak. Oin, ona izango zen kofrea trampakin ta hil. Ya te digo. Bueno, bihurrutu hori minutu, Arko zuzenekoa luzea bezain emankorra. Eta raidtxo bat, lagunok? Zer utzeizue. Txoin, ingotena nivela igo. Hosti, hona zuzenekoa. Eskarrik asko. Ilar. Igo behar dugu aguante tope. Ez, ez. Indar pixkat. Destreza pixkat. Ez. Autabilidad. Ez. Vigor igual. Ez dare. Vigorrek ja ez du igotzen ja. Vigor. Bai. Vigorrez. Fuerza. Kukulu mutxunekoa gaude. Grandes. Kriston raida ingo jau. Aguante pixkat. Fuerza pixkat. Vale. Konsola utziko dugu. Eta gemak 29 eusket, nahiz biliko gehi erosten. Eta berriz jo nahi dut ikustekoan zertzeon. Kuriosia horrekin gatzen nahiz nik zuzenekotatik kanpo ez dut ikutur egiten, Vale, Campanario Luna. Vale, Campanario Luna zea berria. Zutondo berria. Eta hortik eskilara batzuk zeren. Eta hortik zonalde berri batea iritsiko gea. Oso korrezpan nago, Hori ikusi nahi dut. Eta gero raida ingo kukulu mutxu joan. Nola idaztea, kukulu mutxu? Kukulu mutxun sumo euskaraz. Vale, ikustet. Zonalde berria mendik dala. Hori jakin nahi nun. Hostia, invasioa eta historik. Guazen emendik. Eritu, hola utzikoet zuzenekoa. Hola ateako naiz jokutik bitxu. Ezin da. Baina ezin da atea. Jode, baina ezin da atea. Akabo invasorea... ezin dut, oiala, hostia. Bai, merez dago...
Ez dago, eskapatoria ikasuntu honek. Ba, entzerra hoi nago, ze koldarrak izan dian. Erabili semilla de árbol esquidatzer tira ba. Joder. Why me? Sakurrak bintzat fuera, Guazen. Dio. Haze lanak ematen izaiten historia hau, Ba, estabilidad gutxe duke, bitu. Zakurria bai arki. Invasor desterrado. El espíritu oscuro de Borgel, el pecador, ha sido vencido. Efigie humana, ondo tortzean efigia. Ba, hemen beste ez erreztao. Diente de dragón. Objeto petrificado, bicho brillante. Zati hau, 12 urteko ume batek egindako Mario Maker maila dirudi. Bai, hemen ez dago, ez da zer? Ez dago ezer. Hau indau. Bai, hemen bukatu itea bidea. Olako asko dare, Dark Souls bian. Bidea bukatzea lata ez tala bide gehiago hortik. Eta nondik dan, ba, ez dakigu lagunok. Kusiko dugu urrengo zuzenekun. Momentuz, hementxe amaitutzat emango dugu gaurkoa. Eta urrengoan hemendik hasiko gea, hau legala da. Asunto hau legala da. Despeditzeko. Saludo bat inaiko nuke, nahiz batzen nola itean. Hala. Eta kokule mutxu, sumos, garaz, dana idatzi beraldatu hain. A ber, kokulu mutxun, sumos, garaz, idana da izena? Zutz. A ber, kopiatzeten, eta gero pegau. Kokulu mutxun, sumo euskaraz. Ni ilegalki biltzen naizela esan nahi entzabiltza legala dela esaten. Bai, oida, bai. A ber... Horkago eskez, inberdet sartu nire zuzenekoa, txata topau, ez dakize eta bakize, bueno, eskarrik asko hori zantzeaten da noi, oso jatorra zeate. Eta... gaurkoz bukatu dugu, oin kasoin, kukulo mutxuko lagunai. Buah, asmatzea lehimet izena ez, que jaztu zait. Idatzi behatztxo saltxitxekin kopiau beharren. A ber, nola da? Raid, kukulu mutxu... Kukulu mutxun... Kukulu mulo irusolosio. Why me? Nola zan? Fire? Nola zan beste esaldia? Why me? Dear flames. Somos caras. Flame. Fire, dear flame.
Firewall with me, flame, dear flame. Aio, lagunok, aio, ondo izan. Bagoaz kukulu mutxu.